Lubaki lainotsua belaunaldien arteko talkari buruz berba egiten du. Imaginatu behar dugu soka bat, eta soka horren punta batean dago belaunaldi zaharra, oso egoera ekstremo batean, gerra batean, eta sokaren beste puntan dago belaunaldi gaztea, kaso honetan egunerokotasunetik etorritako pertsona bat da, postari bat da. Eta haiek talka egitean sortzen direzan zeharkako hainbat hildo agertzen dira, maitasuna, beldurrak, desioak, beharrizanak eta horrelako gauzak. Lubaki lainotsua kointziditzen da gure 10. urte urrenarekin, eta bueno, ikuskizun handiago bat izan da, erronka bat izan da guretzat lan egiteko moduan, gehiago gara eta horrek lan gehiago suposatu dau, eta orain ja prozesua amaitzear dagoala, oso pozik gauzala esan geinke. Konpainiaren estetika beti gustatu izan eta asko, da estetika bat oso markaue, oso indartsua, eta dute ondo elkar ulertzen dugula, eta aukera bat ba hori ez jolasteko gogor argiekin apostuak egiteko da disfrutatzen dabil asko. Antzeslanetan lagundu dut bai idazkeran, bai zuzendaritzan, bai oholtza zuzendaritzan. Iñaki Izagirrestaren ikuspuntua alik eta urrunen eramaten. Niretzat izan da gehien bat laguntasunetik. Nola egiten dugu gure inguruan diren ikuskizun guztiak alik eta urrunen eramaten, eta hori izan da nire eginkizun bat. Asmoa zen personajeen eraikuntzan gehiago zizelkatzea barrutik, eta kasu honetan erronka hori zezan. Eustea gure betiko estetikari, baina apurtxu bat gehiago sakontzea dramaturgian, apurtxu bat gehiago sakontzea personaje bakoitzaren ikusten ez den historia horretan, eta horrelako gauzak. Lubaki lainotsuan egiten dut Matiasen pertsonaia. Dela, bueno, pues, mai honen hirugarren hanka. Hiru hanka ditu maiak, eta hirun artean saiatzen gara baia zuti mantentzen. Arian gorpuzten dut, postari gazte hori, ba, mundu honetan bizi dana, errealitate honetan, eta topo egiten da beste realitate batean bizi dan batekin. Eta ba, izan da reto bat. Lubaki lainotsuan antzeslea naiz eta bertan hildakoaren papera egiten dut. Ez dut gehiagorik esango spoilerrez egiteko, baina bakoitzak pentsatuko du zein da bere hildakoa eta hori ni izango naiz. Oraingo hontan atzekin Lubaki lainotsuan lan egitea opari bat izan da niretzat. Beraien jarduteko moduan, bai antzerkian, bai bizitzan nirearekin bat zetorrela ikusi nuelako, eta ikasten jarraitzeko bidea, beraiekin, ba niretzat ozen dezakedan bakarra da opari bat izan dela. En esto lo que pasa es un poco intentar situarse. Mi función en Lubaki lainotsua fue la creación de la imagen que se utilizó para el cartel. Fue una experiencia muy agradable, trabajando con gente cercana y querida, y una compañía a la que respeto mucho porque me parece que trabajar en la preservación de un idioma como lo es el euskera, tiene un gran valor agregado. Guretzako izan du da ba, beste behin talde honekin lan egitea, gustora egin dugu beti lan beraiekin. Beti sortzeko aukera daukagu gure arropak egiten ditugun momentuan eta bueno, ba, beste behin ba, lan hori egitea ba, gozagarria izan du da. Nerezako beste behin H-Teatroarekin lan egitea izugarrizko plazera izan da, beti ere jende onarekin inguratuta, eta pixkan nio itutan agon kompozizio hori ba, obra batera eramatea, ez, moldatze prozesua bezala, interesgarria. Trabajo con Nat desde hace 5 años, en la fotografía de escena. Cada proyecto con ellos es un reto y una aventura. Me incorporo hoy, es la primera vez que veo la escenografía, y con ganas de retratarlo. Saiatzen gara
taldeak gero eta handiagoa egiten, egonaldiak leku diferentetan egiten, gero eta lan baldintza hobeak eskaintzen, eta bai, pentsetan dugu aurrera pausu bat izan dela, beti izaten dira ikasbideak, prozesu hauek, eta Lubakilainotxoa ikasbidea handienetako bat izan da bai. Sorkuntza prozesua behin amaituta, esan aldot pozik nagoala, eta orain bueno, bidea egin behar dau, eta bide hori hasteko desiatzen. Hemetik aurrera, guri sortzaile moduan tokatzen zaigu ja hurrengoan pentsatzen hastea. Eta ikuskizunari ba, martxa hartzea, emanaldi gehiago lotzea, ibilbidea ahalik eta luzea eukitzea, eta ba, emanaldiekin benetako bere behar dauen eta bere erritmoa hartzea.